Niri txorizoak eitzen irekazidoz, nire amak. Txikitzirik ikusi dotelez eitzen, ni gaztetatik amari lagundu zat, beti. Beti danik. Eta nik eitzen dut oin be, beti eitzen izen duten modu, beti. Nire gizonak eitzen dugu txikitzu, eta nire koinetik eta nik eitzen dugu, bakinen txikitzu. Zaizkizek eta solomoak aparteu. Zeharek are eritzen dakien gatza emon, uretan gatzagaz, eskei eta gero adobeu, zikuten jateko. Eta urdize, segun txarrize, gizerratzue bada edo ez, urdi zurize be, aparte itzen da, purbet baina, nazteu be bai. Eta espadeki urdirik, ez dakik entzen, dana aprobetxetan da. Pernile, urdize, bakarrik apartetan dako hori ze. Hankak, burue, solomiluak, solomoa eta zaizkize. Beste dana, txikitsu itzen da. Emitzen duguz, balde bakotxeko 20 kilo. Oin aprobetxeko dugu, berak azabotateko. Eta 20 kilo hori botaten dakoz, 1 gramo ingeru, 80 gramo ingeru. Botaten dakoz. Eta gero hau doa dana, nazteta. Eta oin gatza, 20 kilo okela, 20ko jaradaka da gaz. Eta orduen oin iritzen du, botaten, apurke, dana barik, eta oin nazte itzen dugu. Eta oin dana botakot. Eta hau, ondo, naztetan dugu nien, gero botaten jako, piperra. Hau litroa edo da. Orduen, 20 kilo hori, olako 4 botaten dakoz. Gure kalkuloa hori izetan da. Olako 4. Eta orduen, lotzen da, gorri eta oso. Piperra gaziminde gero, guk ukitzen dugu, egun bi edo lan piperra gaz. Eta gero ja azten gara, txorizo eitzen. Soineztiek eta erosi itzen direz. Lehen, errekara joan da garbitxuen bierrizetan zien, da gero binagri gazimini, piperrak ezien landatu, ezien ziketu, eta prozeso guztiz ezien, dana lehenengorik azken erarte. Prozeso guztiz ezien. Bueno, hemen gauz oin betetan, ikusten dozue, eta oinengo dugune da 10. Bazuten aixi hartzen dugu, holan pikeitzen da. Eta jazten da 10. Eta holantxe danak, eskuz 10. Eta hori guk ventiladorak eta emiten jakiez, eta bentanak eta iditze, geuez behi iditze. Batzuk gure dizetan du ez fresko txue, beste batzuk zikutxu haua. Ni bizidot baserrize, bizidot lana. Da, gauze bat, zuk eitzen dozulako gure dozuleko, eta bizitzeko bier dozuleko, klaro, baina beste askatasun bategaz. Eta oso garrantzitsu da niretzako hori.